nik praktika egiten duten kirola trail runninga da, edo mendi lasterketa. Beti izan naiz oso mendizalia eta etxetik mendizaletasuna asko bultzatu ez da. Eta urte eta erdi da lehenengo lasterketa Irimenetik eta hori konturatu barik mundi hontan sartu naiz eta oso gustura nabil. Azkenengo urteetan nire kirolian teknologiak aurrerapen handiak ekarri dau. Betidanik eukiot argi zientzia arloko ikasketak ikasiko nituela eta azkenean karrera honek edo gradu honek bai eskainketan dozku eko alde hori edo guru giruarekiko kontzientzia puntu hori eta nik hori izan zen nik uste azkenengo gantzua karrera honetan sartzeko bai. Txikian nintzenean egia esan ez neukan pentsatuta gimnasia arrindika praktikatzea, baina egia da probatu nunean argi neukala gustatu zitzaidala eta horri dedikatu nahi niola denbora. Egia esan txikitan ez nekin ze ikasi nahi nun, baina gero ja ikasketetan aurrera egin nunean bai konturatu nintzela teknologia gustatzen zitzaidala, matematika, marrazketa teknikoa eta horrelako asignaturak. Nik uste dut gaur moruko jarduerak eta ekintzak organizatia oso importantia dela emakume eta neska gaztiei informazioa helarazteko esteman inguruan. Bai ingenieritzak, bai zientziarekin lotuta da zen lanpostuetara lanpostuak hurbiltzea eta nik uste dut hori informazio hori lurreratzea eta ezagutzera mutia asko lagundu ahal dauela ikasketa aukeraketa hori inbihar daudenean jakitzeko euren buruan nun ikusi aldauen lanian. Nik esango nuke azken batean guztiak gatozela, hori erreferenteak oso garrantzitsuak direla, aurrepauso bat ematen ari garela gutxienez arazo hau dagoela konturatzen, eta hori ez gara txikiak ikusi behar gizonak edo mutilekin konparatuz.